Ekimen hau gure gastronomia berriz ere balioan jartzeko ekimen bat da. Bai Tolosan eta gure eskualdean puntu estrategikoak dira turismo alorrean gastronomia eta natura. Azkenean gure realitatea ezagutzeko aukera bada naturaltasun osoz. Eta sagardoak eta bisiguak hori batzen ditu. Natura, ohitura, tradizioa eta gastronomia. Bertako produktuak dastatu, balioan jarri, ezagutzera kontsumitzeko ohiturak sustatu eta gainea aurtengo gakoa jarri dugu belaunaldi ezberdinei zabaltzea, ohitura hauek baita ere eta profesionalengana gerturatzeko pauso batzuk ematea. Garapen ekonomikoaren ikuspuntutik baita ere gastronomia esperientzi oso erakargarri bat sortzea, ezta? Beraz, biak bat egingo dute Tolosan, maiatzaren 31-tik ekainaren 3 bitarte. Sagardoaren bueltan antolatu dira hainbat ekintza. Afari maridajea, sagardo ezberdinekin, dantza emanaldiak, Tolosaldeko sagardotegiaren sagardoaren historia ezagutzeko bisita gidatuak eta baita ere dastatze musikatuak. Eta sagardoaren festa honek bat egingo du baita ere Orio estilora antolatzen den festarekin. Garrantzitsua da aipatzea ze formatutan eskainiko den sagardoa. Sagardo egunetatik haratago, ezagunak diren sagardo egunetatik haratago, badago hemen botilarekin ere esperientzia handia. Eta gainera Tolosak eskainiko duena da Tolosaldeko sagardogileek beren eskutik sagardoa dastatzera ematea hemen gerturatzen diren guztiei. Hainbat formatutan, izan hemen zerkausian egingo den ekintzetan, izan sagardokatan eta baita afari maridajean ere, beraz. Uste dut hori nahiko erakargarria dela jendea bertara animatzeko. Gu saiatuko ea Tolosar guztientzako eta kanpotik datozen jendientzako aldeunik bisu gozonat eharrena jartzen. Menua izango da tomatea eta atuna edo bonito del norte tipulakin, gero jarriko dira zeak, antxoak atzetan eta zaintzuriak, Nafarroako zaintzuriak. Jaunago egindako bisigua eta gero kafea. Edarik eta aterako dira, ardoa, txakolina eta sagardoa, urakin. Eta prezio bakoitza izango da 55 eurokoa. Maideja afaria izango da Txinparta elkartean, ostegunen, igual 8:30 aldea hola, eta balio du 25 euro, eta ordaindu behar da bertan, elkartean.